Zer moduz, Martin? Ondo. Ondo? Bai. Zenbat etorri gara gaur, igual hogei ume, ez? Bai. Zer polita, ez? Ikuste dut erosi, bizikleta honekin ondo zaude. Bueno. Zer nahiago duzu, bizikleta, patina, futbola, eta gehien gustatzen zaizuna? Futbola gehien. Bai. Zenbat, barkatu. Berehala bukatzen da, eneko? ¿Qué pasa, chitis? ¿Qué pasa? Papelón. Adelantarme, pero sí. Aymar, chichín. Aquí te esperamos, vamos detrás. Zer ondo? Bien, Nerea. Beste bat erosteko, Erosiko dizu beste bat? Bai. Nik uste baietz erosiko dizuna. Nota honak atatzen badituzu, aterako dituzu? Bai. Asan. Ama etorri da? Bai. Biak etorri zait, eta zen, bueltatxo bat ematea, ibiltzen, aita bat, edo bizikleta ekarri doa itatxo. Ibiltzen. Ez du bizikleta ekarri? Bai. ¿Ekarri doa ita? Es. Yo he traído la cámara con el objetivo de que te dieras un...